Bilbao Kirolaren egoeraren inguruko estabaida bat planteatuko dugu. Dakizuet moduan, azkeneko urtean e, nahiko e, bezero gutxiago izan, bezero edo, edo erabiltzaile gutxiago izan ditu Bilbao kirolakek. Aurten ere, inskriptzioi dago kionean, badakiguna da, kursoetara apuntatzeko seireun pertsona gutxiagok eman dutela izena, eta guk pentsatzen dugu hori dela azken finean, ba, momentu honetan Bilbao kirolakek daukan eskaintza ez, ez duelako Bilboko eritargoaren, e, ba, eta nahiak asetzen, ez? Malgutasun gutxi dago, eta, bueno, guzti dugu hainbat tramite, harindu daitezkeela. E, bueno, ez hori, eudal batzara eraman nahi dugu, e, jakina delako, ba, beste sektore batzuen partetik, privatizazioaren aldeko apustu egiten ari dela, ez? Eta guk kontrakoa pentsatzen dugu, Bilbao Kirolak indartu behar dela, eta horretarako bere eskaintza, ba, e, pertsone, edo, erabiltzaileen behar izanei egokitu behar dela. Besteak beste planteatu dezakeun planteatu daitekeen gauzetako bat da hainbat ikastarotan frogak egiteko karne bat egotea edo ikastaro batean baino gehiago izena emateagaitik deskontuak egotea, hori beste eremu batzuetan oso da eta pentsatzen dugu gaiaren inguruan eztabaiatu behar dela akaso neurri hauetako batzuk bilbaukirolakera eraman behar direlako.